Erabat debekaturik dago, bai bideokaset osoaren zein beronen zatiren baten erreprodukzioa, bai elkarte pribatuetarako zein auzo eta bideo elkarteetarako alogera, bai kultura ministraritzaren eta entrepresa banatzailearen baimena adierazirik gabeko jendaurreko emankizuna. Duela 2000 urte gutxikora bera, erreginen erregina zen Kleopatraren erregetza garaian, egipziarrek honela hitz egiten zuten. Kat. Hizkera benetan zaila ulertzeko. Hau dela eta, ikusiko duzuen filma bikoiztua izan da. Eta xehetasun hau argitu ondoren, bertakoei utziko diegu hitza beraien ospeak oretsi dezaten. Azken finean, publizitatea piramideak berak baino zaharragoa data. Jaun Andreok, sarrera baliagarri eta onuragarri bezain aspergarri honen ondoren, atsegin handiz, aurkeztu nahi dizuet erretaula historiko hau. Asterix eta Kleopatra.
Irrigarria, bakana, barregarria eta lotsagabekeria hutsa dela. Bestelako hitzik ez du merezi esan duzuna. Cesar, gezurra izateaz gain. Ez ukatu nabaria dena, zure herria lur jota dago. Nere herria, piramideak, Alejandriako itsasargia, esfinge eta obeliskoak eraiki ditu. Guzti hori oso zaharra da. Aski da! Nere herria ez dagoela lur jota frogatuko dizut. Hilabeteko epe laburrean zuretzat hemen Alejandrian sekulako jauregia erekitzeko agindu emango dut. Ez haserretu. Diozuna lortuko bazenu zure herria oraindik ere herri handi bat dela onartu egingo genuke. Txarmangarria da, eta ez du ez sudur makala. Sudur ederra benetan. Numerovis, nere horrela ekarri zaitut Alejandriako arkitektorik onena zarela diotelako, baina ez merezi duzulako. Zuk eraikitako etxeak erori egiten dira eta jendek barre egiten dizu. Nere espezialitatea piramideak egitea baita horregatik izango da. Ixilik! Ospegaldua berreskuratzeko 3 hilabeteko epean aparteko jauregia eraiki beharko duzu Alejandrian Zesarentzat. 3 hilabete? Lortzen baduzu urrez estaliko zaitut, bestela. Zuzenean krokodilo enputzura joango zara. Zoaz! 3 hilabete jauregi batera ikitzeko aztiren baten laguntza beharko dut. Azti baten laguntza, jakina ba, ezagutzen dut honetan lagunduko didana. Menirrak eramaten erakutsi nahi diot. Hobe duzu maila prestatzea. Barkatu jauna, panoramisintxizua mesede? Zuaiz horretan aurkituko duzu. Panoramix! Bai? Hau ez uste bikaina. Poste naizu ikustea zene bihotzeko adiskide maitea. Alejandriarra da. Numero bisadiskidea aurkezten dizuet, Alejandriako arkitekto ospetsu bat. Zesarrentzat jauregi bat eraiki behar dut, 3 hilabeteko epean, bestela Kleopatrak kokodrilo sakratuen putzura botako nau. Kokodrilo sakratua jaten aldira. Zaude isilik. Eta zuk ezpadidazu laguntzen, ez dut sekula lortuko. Lasai zaitez, numero bis. Zurekin joango naiz Egiptora. Baita gu ere alatutatiz, baita gu ere alatutatiz. Ala Osiris handia, egiatan diozue? Txango ederra egingo dugu idefiz. Ez duzu bagurekin ekarriko. Eta zergatik ez asterik. Txikiegia delako hain txango luze egiteko, Obelis jauna. Tira prestatu zure gauzak. Jakina, beti bezala guk ez dugu zesarik, aipagarriak besterik ez gara. Onde bili lagunak, izan zaitezte gure dina eta saiatu egunean 3 oker baino gehiago ez egiten. Agur gisa kanta zoragarri bat osatu dut. Oh, ez! Ez jakinak.
Neronek egin dut guau. Ezin aldut pa guau egin? Tira buru handi alakoa. Atera zazu idefiz zorrotik. Heldu gara piramidiz. Abia gaitezen. Gora belak! Egipton zailtasun ugariri aurre egin beharko diogu. Eta bidaian zehar pirata beldurgarriekin topo egiteko arriskua izango dugu. Piratak utzi gure kontu, ezta, Obeliz? Bai, noski. Ontzi bat estriborretik! Piratak! Piratak! Juhu! Lasai bagoaz eta! Juhu! Tira, mutilak! Ez urduri jarri! Abordatu egingo ditugu. Jipoitu, txikitu, akabatuta gero ondoratu. Gure ohitura zarrak jarraituz. Abordaketara agintzen dudanean. Abordaketara! Nola abordaketara? Ai! Jarrilla da! Orain zure txanda, mutil. Ez zaitut poeta. Nola abordaketara? Ai! Ui! Ula! Ai! Ula! Ai! Ula! Ai! Nork esan du abordaketara? Ui, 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 ui. Beno, joango algara, Obeliz. Amaitu duzu? Ez, Asteriz. Orgoian beste bat geratzen zaigu oraindik. Ez! Ez! Nork esan du abordaketara? Ohitura zaharra jarraituz! Zer da zeru ertzean ikusten den dorre hori? Faro suarteko dorrea da. Argi horrek nabigatzaileak idatzen ditu. Bihar Alejandrian izango gara. Itxasontziak idatzeko argia, egipziar haue burutik daude. Kleopatraren bainua! Kleopatraren bainua! Kleopatraren bainoa.
Kleopatraren jaboia! Kleopatraren jaboia! Kleopatraren jaboia. Kleopatraren lehoiemea! Kleopatraren lehoiemea! Kleopatraren lehoiemea. C'est le lion de Cléopâtre, c'est le roi des animaux, du courageux comme quatre et de l'esprit. Alors ça zéro, hein? Numero bizek ardezazun eskatzen du. Sar dadila. Erregina, una nere adiskide kaliarrak, azti altsu bat eta bigerlarik hementzu, jauregia eraikitzen lagunduko didate. Ongi, baina bizkore bili denbora aurrera doata. Lortzen baduzu, urrez estaliko zaituzte denok, baina bestela kokodriloen putzura joango zarete zuzenean. Izan ere, jakinera zen erizut paletabiz, zure etxaia sutagar dagoela bere ordez aukeratu zaitu dalako. Eta, esango nuke begi honekin ikusiko lukeela zure amaiera. Kokodriloen putzuan? Horixe, eta orain, zoazte. Hori izaera, baina sudur polita du. Ederra benetan. Zatozte nere etxera. Etxe hori neuk egina da. Horko hori ere bai. Hori ere neronek egin du. Eta hori, beno, neronek eraikia zen. Eta hementxe bizi naiz ni. Antzeman dio. Trabatu eginda berriro ere, ezetasuna izango da. Zaude, irekiko dut nik. Ez, Obelis! Ez da bere errua izan egurra lehorregia zegoen. Ongi etorriak zuen etxe berrira. Hauxe da nere langela. Maixo, paleta biz arkitekto jaunak ikusi nahi zaitu.
Nere txaila, sardadila. Harira joango nahi zuzenean, jauregia bion artean eraikitzea proposatzen dizut. Eraikitzea lortuko bagen urrea banatuko genuke. Horrela ez bada, bidezkoa iruditzen zait kokodriloek zu bakarrik irenstea. Azken finean, inozo bakar batek asetzen baditu, alferrikakoa da bigarrena. Ez dut onartzen gizon maltzurra lizuna eta giztoa zarelako, eta zoaz etxionetatik oraintxe bertan. Esan duzunaz da mutu egingo zara. Kokodriloen putzuan amaituko duzu. Irentxia! Arrobia ikustera joango gara. Bai, nola lan egiten duzun eta ze material erabiltzen dituzun ikusi nahi nuke. Nire fiz? Hoiek aldira esklabuak. Oh, ez, horiek langile libreak dira. Egipziar hauek burutik daude. Bazkaltzeko garaia da, zatozte planoak ikustera. Eta hoiek zertan ari dira ba? Aparteko orduak sartzen. Ona hemen planoa, Neronek proiektatu dut dena. Bai, ikusten da zure oizko estiloa. Entzun lagunak! Arkitekto zitalori zuetaz baliatzen ari da! Asko jo! Eta gutxi ordaindu. Utzi lan egiteari. Ez onartu zuen bizkar bizi diren hoien aginduak. Utzi lanak bertan bera. Egin dezatela? Beraiek. Ea moldatzen diren. Egia. Beraiek egin Honek ez du merezi gure nekeria. Nik ez dut horretzok lan gehiago egingo. Ezin dugu onartu. Nahiago luzatzen lanik ezek. Egitea baina. Maixo, esango nuke langileek ez dutela lanean jarraitu nahi. Norbait ibiliko zitzaien atzetik zirikatzen. Baina nor? Bai, nor. Ziur baino ziurrago paleta besori izan dela. Kezka guzti hauek geixotu egingo naute azkenerako eta kokodrilo sakratuek enaute gogo zartuko. Haientzat gozoa izan nahi altzen nuke ba. Jakina ba, izan ere kokodrilo sakratuak baitira. Arkitekto hauek burutik da. Hobe dugu gertatzen ari dena gertutik ikustea. Ez du inola ere baldintza hauetan lan egingo gogorregia da. Ondo izan. Ez dute lanean jarraitu nahi. Lana gogorregia delako. Asterix, piztu zazu subikain bat marmitaren azpian. Prest! Ez, zuk ez. Gogoan izan txikitan barruan erori zinela. Egizu saio txiki bat Asterix langileek ikus dezaten.
Benetan miragarria, lagun. Ez dago gaizki. Esaiezu langilei, hiladan jartzeko den-denek edabe magikoa hartzeko. Ez. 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 Nola demontre ezagutzen oten hau? Honek ezin du jarraitu honela inola ere. Tornabiz! Zeure sanetara naukazu nagusi. Numero biz Niloko hegoaldetik ekarri behar dizkioten harrien zaidago. Baina harri hoiek ez dira inoiz hona iritsiko. Ulertzen alduzu. Hemen duzu arazotxo hau konpontzeko hain aurre. Zeure agindua beteko dut opaleta biz nagusi jauna. Paleta biz nere nagusiak urre hau eskaintzen dizu harriak bere helbidera iritsi ez daitezen. Konforme ala Osiris. Bota harri guztiak ibaira. Maixo, bukatu dira harriak. Hau ere paleta bizen kontua izango da. Harririk gabe ezin jauregi egin, eta jauregirik gabe kokodriloetara. Lasai, guk ekarriko ditugu harriak. Aurki itzuliko gara, harriz beteta. Bai, baina denbora gutxi geratzen zaigu jauregia amaitzeko. Ene tornabizintzu aurkituko duzu moduren bat irukote hori ona ez itzultzeko ez da. Utzi zazu nere kontu paleta biz nagusi jauna. Oso poliki goaz, polikiegi. Gerturatu ertzera eta lotu itxasontzi guztiak sokaz. Ariketa apur bat egiteko garaia da. Ez harritu, kirola egiteko ez dago ordurik. Gozoago egongo litzateke basurde zatiren batekin. Tira, jatekorik dugun bitartean nahikoa. Ez hasi ametsetan, Obelix. Quand l'appétit va, tout va. Quand l'appétit va, tout va. Vis dans les futailles, à nous la répaille. Quand l'appétit va, tout va. Quand l'appétit va, tout va. Quand l'appétit va, tout va.
Vive les quenottes, tu crois qu'ils grignotent quand l'appétit va tout bas. Les sangliers d'Obélix. Écoutez ce qui va suivre, le vieux proverbe est changé. On ne mange pas pour vivre, il faut vivre pour manger. Quand l'appétit va, tout va. Pour la santé, y a que ça. La pure émotion, c'est quand on a son estomac dans les talons. Les petits points frais, les bons gros, sur un rythme d'allégro. Pour manger et boire, on jouait dimanche soir, quand l'appétit va tout va. Obelis, utzi amets egiteari! Obélix, mon cher amour, je t'envierai toujours. Mais le roi perdant, désormais c'est toi, quand Obélix va tout voir. Léo, j'aime ton nez mignon. J'aime aussi les champignons. Et puis les saucisses et le pain d'épices. Quand l'appétit va, tout va. Quand l'appétit va, tout va. Un bon repas sans fromage, c'est une belle qui n'a qu'un œil. C'est un oiseau sans plumage, une forêt sans écureuil. Quand l'appétit va, quand l'appétit va, veuillez rendre hommage. Quand l'appétit va, tout va. Quand le chameau va, quand le chameau va, vite le beau manger, ça t'obliger. Quand le chameau va, Sikusen zuleok, ez dut galduko onkorrik, ni dromedaria bainaiz eta ez gabelua. Mutila betiko zen. Quand l'appétit va, tout va. Quand l'appétit va, tout va. Vive les quenottes, tu crois qu'ils grignotent. Quand l'appétit va, tout va. Ne l'oubliez pas, mon absent, L'appétit vient en mangeant. Bidons les putain, viens nous la ripaille. Quand l'appétit va, tout va. Bihar goiz jaikiko gara esfingea eta piramideak ikustera joateko. Esan didatenez ikusgarriak dira. Ze iruditzen zaizue? Idefix, zatozuna. Zatoz, Idefix. Etortzeko esan dizut. Ezazula zulorik egin, Idefix. Hangoiti bista zoragarria ikusiko da. Itxarri da zu hemen. Obélix! Ui. Guazen hemendik segituan, bizkor! Piramide hauen gailurretik, 20 mende daude guri begira. 20. Igoa naiteke hor gora?
Utzi piramideak lasai alatutatiz! Ba, menirrak bezalakorik ez dago. Barrukaldea ikusterik baote dago. Jakina ba horretarako nago ni. Gidari turistikoa nauzue eta nere zeregina bisitari atzerritarrei piramideak erakustea da. Eskertzen dizugu zure eskaintza gidari jaun. Jarraitu gidariari jaunak. Sentitzen dut, baina txakurtxoak ezin dira sartu Idefix. Zaude hemen. Zitzo egon eta ezur bat emango dizu. Piramide hauek benetan interesgarriak dira. Ez aldendu nigandik, atzerritar nobleok. Nere laguntzarik gabe ez zarete bizirik irtengo laberinto honetatik. Aurrera, aurrera. Areto honetako jeroglifiko apaingarriak oso ederrak dira. Ez duzue berriro sekula santan eguzkia ikusiko, hauxe izango da zuen hilobia. Begira basuerlie be interesgarri hauei. Bai, baina hemendik irteteko modua aurkitu behar dugu. Gustatzen zaizkidan harri bakarrak menirrak dira. Beno ba, gure egoera latza kontutan izanik. Eta jarraibiderik gabe noski, nere edabe magikotik kanta pare bat hartzen utziko dizut, Obelix. Egitan, edabe magikoa hartuko dut, edabe magikoa hartuko dut, edabe magikoa hartuko dut, la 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 la. Pozten naiz piramidean sartu izanaz. Obelix, zoaz aurretik. Beste tanta bat mesedez. Beno, segiten duzu geldirik. Oso interesgarria da laberinto hau, benetan. Eta teorirekiko bagenu? Emaiazu beste tantatxo bat. Ez, Obelix, ez dizut emango. Ez da bidezkoa. Dastantzia besterik ez dut egin eta ezin gehiago hartu. Aura sentitzen. Gidari horrek egia esan digulakoan nago. Ez dut uste hemendik bizirik irtengo garenik. Ze egingo du numero biseko orain. Gure laguntzarik gabe ez du jauregia bukatuko. Eta nere Idefix txikia zer, ez da Idefix? Idefix? Idefixek beru zaimenari esker aurkitu gaitu. Beraz irtenbidea ere aurki dezake. Iezura handi emango dizkizu. Ez urpilo handi emango dizut. Batzutan esaten diodana ulertzen duela dirudi. Harrapa dezagun gidaria. Aztiak zarete, benetako aztiak zarete! Aztiak dira, egiazko aztiak dira, piramidearen laberintotik irtetea lortu dute. Galiarroiek miragarriak dira.
baina oraindik ez dira Alejandriara heldu. Ez jauna, Nilo guztia jaitsi behar dute. Oraindik ere gera erazi ditzakegu. Ezagutzen dut behar duzun gizona, nagusi. Pirata beldurgarri bat. Gizajoak bere itsasontzia galdu egin zuen maniobra oker batean. Ekarri da zuba ona. Hemen dago, nagusi. Ederki itsasontzia jarriko dizut, baina horren truk mesedetxo bat egin behar didazu. Nilotik bera 3 itsasontzi datoz harriz beteta. Ondora itzazu durak, eta hil bertan doazenak. Lepa moztu, larrutu, akabatu, txiki egin, jo eta garbitu, deuseztatu, hildenak. Ohitura zaharra jarraituz. Aspergarria gertatzen zait bidaiatzea. Asteriz, aspertu egiten naiz. Une batetik bestera, gauzak aldatuko diren susmoa dut. Harriz betetako 3 itsasontzi baian behera datoz, kapitaina. Ederki mutilak, ekin diezaiogun lanari, baina ez urduritu. 3 galiarrak aurrekaldean dauzkagu. Galiarrak, kaitxibela, kaisteko, eman buelta. Abeliz, ez zara gehiago aspertuko. Piratak hor aurrean dauzkazu. Piratak? Itxaro idazue, orantxe noa. Ziztu bizian! Kaixo? Berriro ere gureak egin du, akabo. Amaitu alduzu, Obelix, jarrai dezakegu bidaia? Bai. Heldu diot bati. Hau nazka. Bai, maniobra okerra izan da. Bai, gali armadarikatu hoiek garaitezinak dirudite. Baina ez dut amore emango. Ideia maltzur bat bururatzen ari zain. Seguru ideia ona dela, nagusi? Ona, baino bea tornadiz, zatoz. Ea ikustezagun. Hemen dago. Piporro pilo eriotze karleak. Bai? Makarro ilargarriak. Oso egokian. Sagar pastel pozoindua. Klasiko egia. Gauza berri den bat asmatu behar dugu. Beno. Badakit, arseniko pastela. Une bébé de lamandine, quartier dire à la casserole, un bon verre de pétrole. Oh, je vais en mettre 2. Quelques gouttes de ciguë, de la bave de sangsue, un scorpion coupé très fort. Et un peu de poivre en grain? Non. Émiettez votre arsenic dans un verre de narcotique, 2 cuillères de purgatif. On fait bouillir à feu vif. Oh, je vais en mettre 3. Dans un petit plat à part, piétir du sang de lézard, la valeur est à coudre. Et un peu de sucre en poudre? Non. Bon. Vous versez la mort au rat dans du venin de cobra pour adoucir le mélange. Pressez 3 quartiers d'orange. Oh, je vais en mettre un seul. Décoré de fruits confits, moisis dans du verre de griffe, tant que votre part est molle. Et un peu de vitriol? Non. Oui. Ah, je savais bien que ça serait bon.
Zuretzako opari bat, oen erregina. Ekar dezatela ba. Hiru galiarrek pastel hau eskaini nahi diote erreginen erreginari. Bai, atseginak direla. Emaiezu eskerrik beroena Kleopatraren izenean. Dastatzaile eta Armadillan ere dastatzailea. Hemen nauzu, dasta daiteken edo zer dastatzeko prest. Badastazazu hori dastatzaile. Atseginez ene erregina. Azkenean lagunak, azkenean iritsi zarete. Bai, eta Cesarren jauregi eraikitzen bukatzeko aina harri ekarri dugu. Galiarrok, preso hartzen zaituzte erreginaren izenean. Emango diot muturreko bat horri. Ez, Obelix, muturrekorik ez. Ikus dezagun lehenengo ze gertatzen den. Galiarrok, pastel honekin ni pazoindu nahi izatea leporatzen dizue. Pastela? Ze pastel? Giltzapetuak izango zarete zuekin zer egin erabakitzen dudan arte. Ez dugu astirik, lagunok. Edan dezagun sendagai hau eta goazen. Edo zein motatako pozoinen aurka immunizatuko gaituen edabe hau daukat. Kokodrilo sakratuek afari merienda gozo egingo dute horko irukote horrekin. Zure baimenarekin, ene erregine. Guardiak, atxilotu segituan gizon horiek! Ni menperatu nahian urruneko lurraldetatik etorritako Galiarrok. Erregin handi batek hiltzen badakiela erakutsiko dizuet. Nere ausardiaren muga ezagutuko duzue. Presnago! Oh, Siris! Antzesle bikainada. Ez nekatu horretan, zegin dizugun besterik ez dugu jakin nahi. Zer egin didazuen? Hauxe! Ba, pastel honek itxura ederra du. Tira, Obelix, ekarri pastela ebakitzeko zerbait. Barkazu. Orain, ebaki pastela 3 zatitan. Hiru zatitan esan dizut. Bai, hori segin dut. Hau beti berdin. Oso gozoa egoteaz gain, jakin alditeke ze berezitasun zuen pastel honek. Galdekiozu nere dastatzaileri. Ikustagun. Aha, gizon honek enpatxua besterik ez du, hori da dena. Sendatuta nago. Eta gozeak nago. Oker jokatu duzuekin, Galiarrok, askatasun osoa duzue. Zoazte. Norbaiten azpijokoa izan. Noski baina norena. Paleta bizena. Numero bizen etxaia hain zuzen. Nork bestela. Eta paritxoa eskertuko bageni. Gizabideak agintzen duen bezala. Paleta bizen etxea mesede? Paleta biz, han aurrean. Garaipena nerea izan da, tornabil. Topa egigun garaipen honen gati. Numero besekin lan egin zenuen ez orain duzu aukera.
jauregiaren eraikuntza ezin hobeto doa numero 2. Garaiz amaituko duzu. Kleopatra oso pozik jarriko da. Oso pozik nago, jauregia amaitzear dago, Cesar. Apostu irabaz egingo dudala uste dut. Zer diozu? Txunditurik nagoen erregina, eta harrituta. Barregarri geratuko naiz Kleopatraren aurrean. Arkitekto hori ezer egiteko gai etzela ziurtatu zidaten. Susmo txarra hartzen diot honi. Eta hor dadila zelataria! Hemen daukazu, Cesar. Zatoz. Zoaz numero 2 lanetan ze gertatzen den ikustera. Zergatik ari diren hain bizkor jakin nahi dut. Goazen lanera ba. Hiru galiar? Intxisu zahar bat, txiki bat eta potolo handi bat? Asteriz, Obeliz eta Panoramis. Horixe da lan horren arintasunaren erantzuna. Edabe magikoa. Aurkez daitezela mertzenario egipziarrak orain! Habe, Cesar, neurriko prezioan, zerbituko zaituztenak agurtzen zaituzte. Numero 2 eraikuntza lanetan sartuko zarete, inoro hartu gabe. Edabe magikoa dauka marmita aurkitu eta isuri. Gero ekarri dazue Panoramisona. Esan beharrik ez dako, sarituak izango zaretela, eta orain ekin lan horri. Oh, Cesar, zure aginduak beteko ditugu. Marmita utzi nere kontura. Zuek harrapatu intxisua. Ederki ba. Konforme. Bururatu zaidan ongi ateratzen bazait. Ez dut Cesarren saria inorekin banatu beharrik izango. Barkatu, baina dizkidetasuna zer den ez dakit. Oh, Marmita! Ze gertatu da, non dago Panoramis, esan dezatela! Cesarrekin txisua harrapatzera bidali gaitu. Eta gurekin zetorren beste mertzenaria jasoko du sari guztia. Edabe magikoa eta Panoramix gabe gureak egin du kokodriloetara botako gaituzte. Eta zune garrik egin, Obelix, guazen Panoramisen bila berehala. Banoa, Asterix. Idefiz, gera zaitez eta zaindu ongi lanak. Erne egon? Mertzenariak itzuli dira, Cesar. Ez da egia izango. Zure agindua bete dut, Cesar. Eta ongi bete gainera, lan bikaina. Hemen duzue agindutako saria. Cesar. Giltzapetu intxisua giltzarrapo bikoitzez, gure espetxeko gela beltzak onenean. Azkarrena naiz. Aberatxena naiz. Zurrena, ai! Non dago Panoramis intxisua?
Zesarrek espetxeko gela beltzakonenean giltzarrapo bikoitzez giltzapean jarri du. Guazen, Obeliz? Guazen, Asteriz. Garaitu gaituena! Gizajoa! Erdi banatu duguna muturrekoak izan dira. Ia gure intxizua hemendik ateratzea lortzen dugun. Bai horixe, espetxe guztiak berdina dira, ez da oztoporik nahi ala sartu eta ateratzeko. Bara. Geldi, ezin da sartu hemen. Ez? Zaude, Obeliz. Barkai dazu! Obelix, Asterix! Kendu hori hortik. Ez ezin zarete irten. Tortora piko alakoa. Irteterik ezin zuen anaroni nintzen. Zer? Intxisuak ies egin duela? Kaliar lotxagabe hoiei Cesarren haserreari aurre egitea zer den erakutsiko die, ederki. Nere txanda da. Aparteko ez ustea prestatuko diet. Ikusiko dugu zer egiten dute. Maixu, arazo larria dugu. Langileak ez dira lanera etorri. Ze gertatzen da ba? Ez aldira sekula maituko arazoak. Cesarren izenean, jakin dugunez Galiar erreboltari batzuk izkutatzen dira obra hauetan. Errenditu zaitezte segituan, bestela erasoari ekingo diogu. Errenditu! Ala Jupiter! Kleopatra erreginaren aginduz gaude hemen eta ez gara joango jauregia amaitu arte, alatu tatiz! Damutuko zarete, ala Merkurio! Zer egingo dugu orain, ala Osiris? Defentsa batzuk prestatuko ditugu, ala Belenos! Zuzen zaude! Bai, ala Belisana! Hobe izango litzateke ospa egingo bazenute. Ala ez. Erasora! Erasora, berehala! Zatoz, legiora esaten zuten tara. Badatoz! La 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 lero, la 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 lero. Erasora! Totos legiora, tira, bazterrak ezagutzera.
Erasora! Bai, ara, handi gatoz. Zaze jipoia! Taktika aldatuko dugu. Ekarri jaurtiki gailuak. Begira, jaurtiki gailuak. Aparatu horiek ez zaizkit atsegin. Tiro! Nere jauregia ondatzen ari zarete. Kleopatra oharrarazi behar dugu. Erreginen erreginak bakarrik gera ditzake Cesaren legioak. Hori data. Mezu bat idatziko diot oraintxe bertan. Idefisek eramango du bere eskutara. Idefisek? Idefis txikiegia da. Ez da txikiegia. Ez zaitez burua handia izan. Txakurtxo honek ezin du mezurik eraman. Bai horixe, Asteriz jaunak dena daki. Asteriz jaunak dioena egin behar da beti. Eta baldakizu zer dioen Asteriz jauna? Zer dio orain Asteriz jaunak? Mezua prest dago. Baina nola eramango du Kleopatraren ganaino? Inguraturik gaude. Hori galdeiozu Asteriz jaunari. Dena dakita. Tira, Obelis, ez zaitez azerretu. Ezin alduzu txantxa onartu. Nere txakurrari buruzkorik ez. Bai, Defisek eraman dezala mezua, eta nironek eramango dut Idefis. Erne, inguratutako batek ies egin nahi du. Legioa bezalakorik ez dago. Bazterrak ezagutzera doa. Nahian urruneko lurraldetatik etorritako galearra, erreginen erreginak hiltzen badakiela erakutsiko dizut. Beno, txakurtxiki honek mezu bat dakar zuretzat. Zein polita. Zatoz txiki, emaio zuen zur bat. Hau ez da ez horrela geratuko ala Osiris. Zesar iruzurti hutsa da. Zoaz, galearra. Utzizazu hau nere kontu. Erne! Inguratuetako batek sartu egin nahi du! Zorionak adiskide, Idefisek bere zeregina ederki bete du. Ikusten, nik esan dizut. Ea Kleopatra lehen bailen etortzen den. Jaurtiki gailu hauek jauregia ezerezean utziko dute bestela. Ikusten, Cesar? Gali armadarikatu hoiek harrapatzen espaditugu ere, emaitza berdina izango da, jauregia ondatuta geratuko baita. Ongi, primeran. Habe, Cesar, andereño batek zugatik galdetzen du, hor. Erregina, hau ez ustea. Isildu! Ezkutuan etorri behar izan dut eta presarekin ez dut apaintzeko astirik ere hartu. Apustu da! Eta galierra kontratatu ditu nire herria jauregi ederrak eraikitzeko gai dela frogatzeko. Eta zure legionarioek erakitzaileak tokian utzitzaten exigitzen dut. Are gehiago, jakintzazu, Cesar? Ongien erregina, barkamena eskatzen dizu. Eskerrak. Tira, etxera. Eta orain zer, Cesar? Denok etxera, mugileloa! Begira, edo
Kleomatarrak badoaz, alabe denok. Iopi, alatu tati! Hau poza. Eta guztia irepixi esker. Eta orain ekiogun lanari! Esan eta egin, lanari ekin zioten, eta nola gainera. Izan ere, eta ez ahaztu, jauregia egindako epean amaitu gabe gotekotan, kokodriloen putzura zijoazten zuzenean, ohitura oso ernegarria, baina gaur egun erabiltzen ez dena. Azkenean egun batean, Oen erregina, jauregia maiturik dago. Zure hitza bete duzu numero bis, eta Kleopatrak berea beteko du. Ala, Osiris, ez da liurrez. Erreginen artean ederrena, zurea izan da garaipena eta palki gurtzen naiz. Zuri dagokizu Kleopatra zinta ebakitzea. Asko zartizuet, galearrok, eta nire eskerronaren dinak zarete. Zuen herrialdera erreginaren galeran itzuliko zarete. Kleopatraren eskerrona ezagutu dezazuen. Ez da inbesterako erregina eskuminak. Aizu, basurderik balduzu zure galeran. Obelix! Zer duzu, orain ere ikamikan? Erreginaren galera ederra izango da, baina basurderik ez badu bestek bezalakoa da. denak jateen eta edateen ari dira. Denek abentura honen amaiera zoriontsua ospatzen dute. Eta gosea eta egarria ase ondoren, denak pozik sentitzen dira. Beno, ez denak. Udaberriko egun batean, Kleopatraren galera bikaina Galiako kostaldera iristen da. Eta herriskako jendeak ohizko pozarekin eta banderarekin agurtzen ditu gure lagunak. Idefix izan zen guztia konpondu zuena. Eta nolako sudurra, sarmangarria laguna.